Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak Xaloa telebistara. Egunez egun Iruñerriko txaketa zaratak saioan gaituzue. Gaur iraiak 4 dugu, ostirala. Arratsaldeon zuri ere, Ainhoa. Arratsaldeon, Larraitz. Zer moduz pasa duzu asteburua? Bai, lasaia. Lasaia. Bai, zu? Ongi baita ere, gustora. Ja dagoeneko bukatu dira, ezta, Berrezarko festak. Bai. Hemen asteburuan izan dira, ustut atzo azkeneko eguna izan zen. Bai. Oso ongi, egon zinen hemen, ala ez? Ez, azkenean ez. Ez. Agian datorren urtean. Oso ongi. Bueno, gaurkoan bi elkarrizketa izanen ditugu. Lehenik eta behin gaurkoan sare sozial baten inguruan hitz egitera etorriko zaigu, Instagramen inguruan. Iker Beroiz, izan ere Nafarroa mailan Instagramers Pamplona sare soziala talde bate sortu dute horren ingurukoa, eta kontu esente esango dizkigu. Ikerrek zuk baduzu sare sozial hori, Ainhoa? Bai. Bai, baduzu? Bai, badut, Beraz bai. ezagutzen duzu. Bai, zu badaukazu. Ez daukat, baina badakite argazkiak ez direla protagonista nagusia eta Bai. horren inguruko gauza esente kontatuko izkigu. Eta bestalde batetik gaurkoan Patxi Urrutia izanen dugu, oso gai interesgarriekin gainera, beraz geldi zaitezte gurekin. Goazen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean, 1954 urtean, 15 urterekin Ana Frank Auschwitz konzentrazio esparrura bidali zuten. Han tifus gaixotasuna harrapatu zuen eta hil egin zen, Auschwitz askatu baino egun batzuk lehenago. 1945ean, Estatu Batuetako Missouri izeneko korazatuan Japon herrialdeak bere errendizioa sinatu zuen, Bigarren Mundu Gerrari amaiera emanez. 1967an Iruñean Sadar estadioa inauguratu zen, eta ospatzeko Osasuna, Real Zaragoza eta Portugaleko Vitoria de Setúbal taldeen arteko partidua egin zen. Iruñerriko udalerrietako berriak ezagutzeko unea iritsi da Larraitzen eskutik. Eskerrik asko Itziberriturri eguneko lerroburuen berri emateagatik. Orain egunkarietako azalekin aurrera eginen dugu, lehenik eta behin Diario de Navarra egunkaria. Hauxe dio gaurkoan lerroburu nagusiak Diario de Navarra egunkarian, Ipar Korearen mehatxuaren aurrean, Amerikako Estatu Batuek erantzun militar handi bat adierazi dute. Kim Jong-unek mundua alertan jarri du hidrogenozko bomba sendo bat lehertaraziz. Gaurko argazkiko protagonistak Herriberriko biztanleak ditugu, hauxe dio lerroburuak Nafarroako izendapen jatorria, 74 milioi kilo matxa. Matx bilketa 10-15 egun aurreratu da aurten, eta 52 milioi litro ardo eginen dituzte 2017 urte honetan. Herriberriko bigazte ikusi ditzakegu argazki nagusian matxa zapaltzen. Bukatzeko beste bi albiste gehiago Diario de Navarra egunkarian, 60 gaztek Rozalejo Markesaren jauregia okupatu dute
Iruñeko Aldezarrean, eta bukatzeko 600 mediku, irakasle eta polizia erasotuak izan dira 2016an Nafarroan. Aurrera egin dezagun Diario de Noticias egunkariarekin. Lerroburu nagusiak hauxe dio gaurkoan Diario de Noticias egunkarian, kanabisaren kontsumoa igo da Nafarroan, lehen droga ilegala erkidegoan. Biztanleriaren 11,4% kontsumitzen du gaur egun. Eta honen inguruko elkarrizketa dakarte gaurkoan psikologo batekin. Gaurkoan Iruñeko erdigunea dugu protagonista nagusi, argazkian ikusi dezakegun moduan. Iruñak trafikoa erdigunetik atera du, aldaketa nabarmena gaurtik aurrera izanen da, oinezkoek lehentasuna izanen dute eta garraio publikoa bultzatuko da aldaketa honekin. Bestalde, bi albiste gehiago nabarmenduko ditugu, batetik omenaldia Urbasan, 8 Portillon, eraso faxista bat, eta gero eta bukatzeko kirol kontuak, Osasunako kirol zuzendariak kezka onartu du. Bestelako gaiak gaurko gara egunkariko azalean. Hauxe dio gaurko lerroburu nagusiak, elkarrizketa dugu protagonista nagusi, Asun Olaetxea, Komtos Ganberako presidenteari gaurkoan egiten diote elkarrizketa, eta hauxe diote bere adierazpene kontuen auzitegiak aurre diligentziak ireki ditu Ultzamako plantan. Bestalde gaurko argazkiko protagonistak atzoko manifestaziokoak ditugu, Donostian egin zena, Donostiatik Izar eta Sara etxeratzeko oihu ozena eta koloretsua. Manifestazioaren irudia hortxe dugu esan bezala, eta bukatzeko beste bi albiste gehiago, Sakanan desagertutakoei omenaldia 8 Portillon, eta bukatzeko Kimen hor dagoa, orduko bonbarik sendoena lertu eta gero. Eta bukatzeko joan gaitezen Euskal Herri Irratiko lagunen agerkarira. 3 albiste nabarmentzekoak, batetik langabezia kontuak, 182 lagun gutxiago daude langabeziaren zerrendan. Bestalde, 38 urteko gizon bat hilda borrokaldi batean bart, eta bukatzeko Uxue Barkosen adierazpen batzuk ikus ditzakegu, kalitatezko enplegua sortzea izanen da lehentasuna. Goazen gaurko agenda ikustera. Gaur iraiak 1 gaueko 10:00 El libro de la selva pelikula ikusteko aukera izanen da Burlatako Kulturetxeko plazan, dohainiko sarrera. Gaur ere iraiak 1 arratsaldeko 5:30 Baiana pelikula ikusteko aukera izanen da El Corte Ingleseko kulturarloko gelan, dohainiko sarrera. Iraiaren 6-tik 10:00 arte Batasun pribilegioa ospatzeko ekintzak egonen dira. Erdi Aroko merkatua, erraldoiak eta buru handiak, musika jaialdia eta bisita gidatuak, besteak beste. Ostiralean arratsaldeko 8:30 Obra de Dios deituriko antzeslana ikusteko aukera izanen da Gaiarre antzokian, sarrera 24 euro. Ostiralean iraiak 8 goizeko 11:00 lasterketa solidarioa izanen da Iruñean. Sarasate pasalekuan hasiko da eta 5 edo 10 kilometro egiteko aukera egonen da. Sarrera 12 euro. Ostiraletik larunbatera Burlatako eguna ospatuko da izen bereko herrian. Programan mus txapelketak, kontzertuak, zezensuzkoa eta umeentzako jokuak egonen dira, besteak beste. Ostiraletik larunbatera Punk Autoedizio Festivalaren 3. edizioa ospatuko da Etxabakoitz auzoan. Ekintzak, kontzertuak, mahai borobilak eta autoedizio tailerrak, besteak beste. Larunbatean iraiak 9 arratsaldeko 6:00 Arrikurrok musika jaialdia ospatuko da Antsoainen. Taldeak, Narko, Jose Txupiperrak and the River Rock Band, Anfonik, Esian taldea, Los del Rayo eta Txotakabra. Iraiak 4 dugu gaurkoan, ikus dezagun zenolako albisteak utzi izkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Iruñarekin hasteko udalak berriz ere abiatuko ditu auzo eztabaidaguneak asteartean Zabalguneetako auzokideekin eta elkarteekin eginen duen topaketa batekin. Hitzordua Ilonen 5 izanen da asteartearekin arratsaldeko 6:30 Zabalguneko Zibiboxan eta parte hartzea librea da.
Kontu gehiago Iruña aldean, Iruñeko udala kateak ireki eta bisita gidatuak eskainiko ditu batasunaren privilegioa ospatzeko. Udaletxea irailaren 6-tik 10-era asteazkenetik igandera bisitatu daiteke, doakoa izanen da eta 0-10ean edo irubebikoitzapamplona.es webgunean izena eman daiteke. Gazteluko plazan bestalde informazio gune bat ireki dute erdigunean egonen diren aldaketen berri emateko. Gaur bertan eman daiteke izena eginen diren bisita gidatuetan parte hartzeko. Eta Iruñeko udaleko batzar nagusiak berriz ere bilduko dira gaurtik aurrera, araudiaren aldaketa eta gero elkartuko diren lehen aldia izanen da. Eta Iruñeko erdiguneko plan berrian motorrak aparkatzeko leku gehiago izanen dira, 676 izanen dira osotara aldezarrean eta 15 gehiago zabalgunean. Aurrera egin dezagun astelehenero egiten dugun moduan, Antsoainekin. Euskarazko kanpaldiei dagokionez, irailaren 30 arte izanen da euskarazko kanpalekuen diru laguntza eskatzeko azkeneko eguna. Eta kontu gehiago euskararekin zerikusia dutenak Antsoain aldean, matrikula irailaren 7 arte egonen da euskarazko klaseak hartzeko, Antsoaingo euskara klaseetan libre geratu diren tokietan matrikula egiteko bigarren epea irekita egonen da. Eta aurrera egin dezagun oraingoan Arangurenekin. Mutiloako Irulegiko Gazteluaren plazan dagoen L9B zenbakiko lokaleko etxabearen salmenta enkante publikoan jarri dute. Eta bestalde Irulegin indusketa arkeologikoak egiten ari dira hilabete honetan, zaharberritze lanak irailaren 11-tik 29-ra izanen dira, auzolan egunak irailak 16, 23 eta 30ean, eta ate ireki jardunaldiak eta ekitaldi kulturala irailaren 30ean. Eta bukatzeko joan gaitezen Barainain aldera, udan aldi batez bertan bera gelditu eta gero datorren irailaren 4an astelehenarekin gaueko 9etan berriro indarrean jarriko da aparkatzeko epe murriztua. Bestalde Barainengo kulturarloko tailerrak euskaraz honi dagokionez, erroldatuek 012ra deituta irailaren 1-tik 6-ra izena eman dezakete eta ez erroldatuek irailaren 18an eta 19an udaletxeko herritarrak hartzeko bulegoan.